Era.eusek aurkezten du Jolasak eta solasak. Kukurruku. Memoria eta hiztegia lantzeko 11 pieza ezagutzen dugu. Hauetako bat da Kukurruku. Sokasaltoan aritzeko adibidez ikaragarri polita. Ikusi, ikusi! Kukurruku, zer du koilarra, buruan min, zer egin, aseriko, non da aseriko, sasipean, non da sasia, zuak erre, non da zua, ura bintzari, non da ura, iriak edan, non da iria, alorrean, zer ari da, artoa ereiten, zendako artoa, oioen dago, zendako oioa, arrautzak iteko, zendako arrautzak, tortilla iteko, zendako tortillak, etxean gozo eta rekin jateko. Kantu honek hainbat bertsio ditu. Agian ezagutuko duzu bertzeren bat? Ausartzen bazarete, asmatu zuen etxekoa? Zergatik ez? Kukurruku, zer du koilarra, buruak min, zerke egin, aserikok, nun da aserikok, sasipean, nun da sasia, zuak erre.